azkenean, Euskadiko filmategian oso gutxi gera. 10 langile gera, filmategi txiki bada, baina filmategi hon artean txikitasun horretan ere, gure sail ezberdinak badauzkagu, programazio saila dago alde batetik, existitzen etzena tabakalera etorri ginen arte, artxibo saila dago, konservazio sailaren barruan dagoena, teknika saila ere badago konservazio sailaren barruan. Orduan, esan dezagun, konservazio sail honetan egiten duguna da, hitzak esaten duen bezala, filmak konserbatu, bai konservazio hibridoa egiten zaio orain. Alde batetik fotokimikoa, oda pelikula historikoak, beti da nik ezagutu ditugunak, ikutu daitezkenak, eta bestetik, konservazio digitala. Konservazio fotokimiko hori egiten dugu gure artxiboan, lehenengo solairuan dagoen, 0 solairuan dagoen artxibo bategian, 700 metro kuadro dauzkagu horre irudiak konservatzeko eta pelikula konservatzeko, kamera errefrigeratuekin, temperatura eta azitasun maila kontrolatuarekin, pelikulek ere badutelako, badituztelako beraien baldintzak bizi iraun eta beraien bizitza luzatu ahal izateko. Eta gero bestetik, zerbitzari digitala dauzkagu, repositorio digital bat, non hor gordetzen ditugun gure pelikula digitalak, eta pixkanaka ona iristen direnak, eta baita guk ere digitalizatzen ditugunak ere. Egia esan, hau ez da gauza berri bat filmategiarentzat, filmategiak beti izan duelako buruan horrelako zaharberritze lanak egitea. Bere garaian ere egin izan ziren, baina beste kalidade batean esan dezagun. Teknologiak aurrera egin duen heinean, zaharberritzeak askoz ere hobeagoa dira, fidelagoa dira, eta bai, ondo esan duzun bezala, iaz hasi ginen jarraikortasun batekin horrelako proiektu bat aurrera eramaten. Hau da, gure film klasikoak zaharberritzen. Eta zeintzu dira gure film klasikoak? Apenas zine industriarik izan ez duen herri batetan, gure film klasikoak dira, batez ere 80ko hamarkadantik aurrera hamarkada horretan egiten hasi zirenak. Iaz, esan dezun bezala, Tasiorekin hasi ginen, inork ez du zalantzarik Tasio maixulan bat dela, eta oso garbi izan genuen horrek izan behar zuela gure lehendabiziko, hori izan behar zuela gure helburua, ez? Tasio zaharberritzea guretzat lehendabiziko erronka izan zen, ederki atera zen, gu uste genuena baino askoz ere hobeto, Boloniako imatxinarri trabata laborategian zaharberritu genuen, eta gero sekulako ibilbide polita izan zuen pelikulak, ezta? Cannes Classicen parte hartu zuen, Boloniako zine klasikoa jaialdian ere bai, Lyonen ere bai, Donostiako zinemaldian ere bai. Toki askotan ikusi da zaharberrituta, toki askotan deskubritu dute berriro, eta arrakasta hori ikusita nola esango dugu, ez dugula jarraituko, ezta? Dirua edo bitzat aurrekontua daukagun heinean, erabaki genuen jarraitzea proiektu horrekin. EITB-rekin sekulako harreman ona dugu, eta elkarlan oso on batetan erabaki genuen ere bai, 4 film ertain aurten egin ditugunak zaharberritzea. Eta, 4 film horiek dira, 100 metro, Zergatik Panpo, Xamasi Garregaredanez, eta oraingoz izen gabe. Bolonia zaharberritu ditugu ere bai, eta aurten badakigu ez dutela izango Tasiok izan zuen ibilbide emankor hori, baina gure klasikoak dira, eta euskaraz egindako klasikoak dira, eta guretzat oso 4 film oso interesgarri, eta egia esan oso pozik gaude lortutako emaitzarekin, zaharberritzearekin, eta gero erakusten ari diren, toki guztietan, erakusten ari diren tokietan izaten ari diren arrakastarekin ez da. Gure erakundea Eusko Jaurlaritzaren kultura sailak finantzatzen du, eta inolako zalantzarik ez dugu Jaurlaritzak oso begi honez hartzen dituela filmategiak egiten dituen proiektuak. Guk hau aurkeztu genienean, sekulako baiezko borobila jaso genuen, ezta?
oso konstiente delako Jaurlaritza ere gure ondare zinematografikoa zaharberritzen ez badugu, galdu egingo dela. Eta bueno, horretan, ez dugu inolako kexarik, diruz ondo ornituta gaude kasu honetan, eta zaharberritze duinak baino gehiago egin ditzakegu aurrekontuarekin.